Hainbeste puentin eta crossfit eta txorakeriak. Benetako adrenalina nahi baduzue, herri kirolak probatu. Hau bai dela muturreko kirola. Errepasa ditzagun momenturik latzena. 3. postuan, Olasagasti. Aizkorarekin nahikoa ez eta segan ere saiatu zen Jose Mari. Begira nola bukatu zuen gizajoak. Levanta la pierna de él, las dos. Venga, amigo. Bigarren postuan, Alex Txikon, Azpeitiko plazan. Apustu bat egitea baino errazagoa da kabia igotzea. Hasi da, aldea jaten. Laugarrena egin du eta korrika astera da, bat ere denborari galdu gabe. Hasi da korrika. Alex Txikon lurrera. Heldu egin diote eta barkamena eskatu zalei eta bertan bera utzi du proba Alex Txikonek. Nahiko lan badu Alex Txikonek. Mikel Arrañaga bien bitartean. Eta lehen postuan, Angel Arrospide.